Ba, hilbeltza da Euskal Novela Beltzaren hastia. Ba, bueno, ja izango da seigarren aldia, antolatzen dugun seigarren aldia. Eta aste osoan ekitaldiak ingo ditugu baztanen, ba, hoxe, Novela Beltzaren inguruan, Euskarazko Novela Beltzaren inguruan. Hilbeltza hasi zen, bueno, gu ginen irakurle talde bat, orain hor gauden guztio ginen irakurle, bueno, idazlekin solasean, egiten dugu, hiru hilabetero edo, bueno, urtean hiru liburu aukeratzen ditugu, idazlea gonbidatzen dugu, eta hoxe, egoten gara berariakin merendu baten inguruan, berarekin solasean. Baina, bagendu zerbait gehiago iteko gogua. Nahi genuen euskal kultura gure gana ektorri. Daukagu sensazio askotan beti irira edo mendik kanpo joan behar dugula nahi dugun horren bila, eta esaten genuen, bueno, ba, zertaz ez guk egin, guk nahi duguna eta hemen berian, ez? Eta genuen gogua ere, bueno, parte hartzaileak izateko, sujeto aktiboak izateko, parte hartzaileak ez bakarrik idazle ekarri, bueno, pare batek igual egingo zituen galdera batzuk egiten dizkiogu, baina beti entzunle eta emaile, leku hortatik atera, eta sortzen hasi nahi genuen guk ere. Kritika soziala interesatzen zitzaigun, gure kezkak elkar trukatu nahi genitun, baino nahi genuen sortzen hasi edo parte hartzen hasi gu ere. Eta orduan, ba, ingenuen salto plazara atera ginen guk ere, ez? Arrisku bat hartu genuen, horretarako beldurrak alde batera utzi genitun, eta, bueno, pentsatu genuen, bueno, agian guk ere badaukagu eskaintzeko zerbait, ez? Eta hortaz, hasi ginen antolatzen, eta denon artean egiten denentzako hilbeltza. Eta hortan, ari gara horregatik egiten duguna ekitaldietan, ba, idazleak etortzen dira, bueno, askotan idazleak, edo gai baten inguruan, ba, bueno, jantziagoak edo daudenak, edo sormelanean ere, bueno, aitzen direnak, baino guk ere parte hartzen dugu. Izan daiteke errezitaldian, izan daiteke ba, irtera kantolatzen ditugunean, edo itzuli beltza egiten dugunean, baztandarrei ere saiatzen gara parte hartu dezaten, askotan musika jo izan dute, ibilbideak antolatu ditugunean ere herri askotan jendeak parte hartu izan du, eta guretzako hori da hilbeltza. Osea, denok egiten dugun zerbait, eta zenbat eta parte hartzaileagoa, ba, asko hobeto. Egizan hobeto pasatzen dugu, eta eskaintza hobe izaten da. Aurtengo egitaragua orai hartiokoan hildotik izein de, bueno, formatu beretxo mantendiko dugu, izein de, Aitziberrek erran bezala 26 aste guztien, baina egitaragua hasi aitzinetik, aipeteko datzuet aurten lehenbiziko aldiz, badugule bertze eskaintza kultural bat orai hartio ginez dugune, eta izein de, bere terretxen kantoria erakusketa. Bere terretxen kantoria erakusketa Begoña Durrutien kargatu zioten, Mikel Aboa katedrak, eta, bueno, ikusteko aukera duzuen nahi izenez guztik arizkunenean, baina hola, labur aipetzeko, bere terretxen historia da 14. mendeko balada bat, eta balada hoi, bueno, bere egiazki hor pasten dena beltza da, eta hor aipetzen dena da, bere terretxe izeneko gizon bat, etxean dago, jaunkuntia heldude, etzen edo zen, jaunkuntia heldude bereske, berakin gateko erten dio, eta berak badaki, atra den bezala ez dela itzuliko, ez dela, etxera benpin ez dela itzuliko. Berakin gainde, eta mendiz-mendi, agertiko ere Xibiruko herri eta tokiek Ezpeldo, Hildigi, Andozeko Ibarra, nun barna emain duten bere terretxe, eta gero agertiko da hile. Beramak, oi badaki, Marisantzek badaki bere terretxe hile agertiko dela, baina oiak intere, gainde, bueno, agertiko da aman ezin egon oi historien, gainde mendiz-mendi jendiei galdinez nun ote den bere semia jakusi duten. Eta jagatzen da, ez dakit, Ainez, Mikel Aboan kantuen altzak ez du bihotzik hor kontatzen duenean hortan, eh? Gaten da ez duten bere terretxe, unen gena, jaunkuntian gena eta galiten dio, nun duzuen ere semia eta azu, baina zuko azin semik bere terretxe ez bertzerik, ez gainera irri inez bezala. Eta, bueno, historioi agertzen da Mikel Aboan kantuen balada hoi, eta balada hoi irudi bidez, edo irudi bidezko ez dakit animazio bihurtzeko edo eskaera intzioten Begoña Durruti, eta Begoña Durrutik intzuen liburu bet, bere terretxen kantoriakin. Eta liburu hoi orai bihurtu du paperakin, hola berak eskuzineko paperakin, erakusketa eta ageiden Marisantz, bere terretxe, mendiek, eta bueno, hitzetan erten dena, irudibidez irudiketzen du bere erakusketan. Eski polite, hoi izin du eta seia bizterte. Hoi izin du orai hartio indugunetik kanpoko eskaintza kultural bat. Eta gero,
Hilbeltzako lehenbiziko ekitaldi izan dugu, idazlekin solasean ekimenak antolatzen duena, Aitziberrek aipatu duena, idazlekin solasean irakurle talde bat gara, eta Hilbeltzako kideak idazlekin solaseaneko kide gara. Eta torko da Fernando Rey itzultzailea, Obenuen etxean gelditu liburu kontu solastera. Bera itzultzailea da, eta liburu itzuli du, eta horren kontu, bueno, merendu beten bueltan, aipetiko daku gugiten tegon galdi modu kontestatiko du, no, bueno, berak nundik eta barna erabaki zuen, no? Edo zema gostatzen zaion itzultzia, eta olako kontu izein da astelenean, Hilbeltzean hogeian, iruiteko gure kaiolan. Gero, asti ezkenean, izein de anizen, zazpietan, beti tenore berian izin de, zazpietan eta kasu unten libure baino torkozaiku solasera Maia Elizalde EHUko irakaslea eta bere solasalen izen buru izin de Mirande Beltza. Ez dakit bakizu Mirande horri izen zen, baina bueno, Mirande, Jon Mirande idazle bat izen zen, euskal literaturan bere garrantzia bazuna eta mugarri ere izeten aldena zenbait egoeratan. Eta Jon Mirande zaipetu izen diren ezaugarriek edo literaturatik kanpokoak dira unitzetan, baina kasunten zentratiko gara literaturan, eta Jon Mirande kintuen lan beltzak edo aipetiko dire. Zeren Jon Mirande solastu da unitz, baina Jon Mirande literatura zezain bertze, eta Jon Mirande literatura beltzaz gutiago ino. Orden bere ipuin beltzak, bere kezka sozialak, bere personaje galtzailenak, hizkuntza kezka ere bazuen, horren kontu solastiko dako Amaia Elizaldek berakine baitu tesie Jon Mirande kontu. Izein de, Hilbeltzan oite bien, anizen. Eta gero, hortzileretik goitia, aste buru bidian, hoi ja, egunek betexago izein dugu, hoi espliketiko datzue Aitziberrek. Ba, ostiralean, beste urtetan bezalaxe, Hilbeltzaren 24an eta tenori berian, zazpitan, oain gontan, Arizpunenean, Elizondon, izango da, zineari emate dugu, beti, bueno, tarte bat eskaintze dugu gustatzen zaigu, lotura, zinema, beltza eta novela beltzaren artekoa, eta oraingo honetan izango da Quentin Tarantinoren Mesanotxeko liburuak, hoxe da izenburua. Eta nahiz da badakigun, ba, Quentin Tarantinok ikusi daukala, bueno, pues, existitzen den da zinema guztia, Begoña del Tesok ere pentsatzen dugu asko ikusi dula, bueno, hori badakigu. Eta etorriko da hitz egitera Quentin Tarantinok, ba, azken finean, zein, bueno, berentzako zein dian bere literatur erreferentziak, hau da, ze liburu dauzkan bere Mesanotxean, ze altxor gordetzen duen. Eta Begoña del Teso, ba, zinema kritikaria etorriko da, aski ezaguna da, eta etorriko da gure gana horri buruz hitz egitea. Hori ostiralean. Ta larun batean urtero egiten dugun bezala, mai inguru bat. Mundua Iturendik pasatu zenekoa. Negiazko gertakizun batean oinarrituko gea, eta horren inguruan egingo dugu, bueno, pues, novela beltza gertakizun hori eta en Afrikako deskolonizazioaren inguruko prozesu horri buruz egingo dugu pixka bat ari bat josiko dugu. Nundik eta nora, ba, itunan, oain da 1966. Urtean, agertu ziren bi hilotz, juntziaren bazteki bat lurperatzera, eta topatu zituzten bi hilotz itundarrak etzianak, gizon bat eta emakume bat. Ikaragarrizko kalapita sortu zen, autoritatea, guardia zibila, bueno, ikuste zen hor zerbait garrantzitsua bazegola, eta zabaldu zen zurrumurrua Ben Barka ote zen. Ben Barka zein den, bueno, ba, hori esplikatuko digute larun batean. Kontua da, bueno, Ben Barka eta bere idazkaria. Ben Barkak zer ikusia dula Afrikako deskolonizazioarekin, Ben Barkaren inguruan novela beltza ere badagola, orduan, etorreko da, Jon Alonso novela beltza eta Ben Barkaren arteko lotura hori pixka bat azaltzera, Neneko Bidegain historialariak azalduko digu Ben Barka Afrikako deskolonizazioa eta gero etorriko da Maribi Elizalde itxungua eta bueno, bera gaztia zaneko testigantzak emango izkigu ordu narila pixka bat hori izango da, eski interesgarria izango da. Eta gero jungo gara bazkaltzera erratzura, beti bezala. Txartela nahi balin badezute, bueno, mugitu, ze ikustet, bai, gehienak sasera dibitela. Badaile, baino. Aute, marxa ez egite buraldila da, edo zer da, baino jendia gogoz etorri da. Eta gutako edo zein esan, edo Hilbeltza Baztan abilduak email.comen eskatu eta... Hilbeltza Baztanen. Hilbeltza Baztanen barkatu, Hilbeltza Baztanen. Abilduak email.comen txartela eskatu eta altxatuko izudu. Hori eta gero, liburu aurkezpenak izango ditugu, eta orain honetan, Alfonso Gartzia Handia, Itxukolpeka, liburua bere eleberria aurkeztera etorriko da, eta Josu Barambonesek egin du, bueno, berak irabazizun Hilbeltza beka, bigarren Hilbeltza beka, eta egin zuen Itzuli. Patricia Hismiten
liburu bat itzuli zuen, Lardaska jarri dio izenburu euskaraz, eta hoxe, hori argitaratua dago, eta horren inguruan hitz egitera etorriko da. Eta hori gero, ba, jostatzera, urtero egiten dugun bezala. Susmagarrien gaua antolatzen dugu, jolas bada, eia inork ez daki jolasa zer izango dan, baina denetarago prest egon behar omen dugu, orduan, ba, hoxe. Ba, egun horretan ere, arrisku hartu eta plazara, denak ongi pasatzera. Horrak ituko da lanumata, eta gero ja, hilbeltzaren 26an, igandian, urtero ja egin dugu, hasieratik lehenengo urtetik antolatu dugu ibilalditxo bat. Iruditzen zaigulako, bueno, ba, literatura eta mai inguruan eta inbeste solas ta gero, ba, mendi buelta bat ematea ederra dela eta eguraldia lagunduko digu, seguru. Eta joango gara Amaiurra. Oraingo honetan kontrabandoa. Kontrabandoa. Denek ondo, bueno, ez bada oso ondo, beintzat gertutik zerbait entzun duzu seguru bazan kontrabandoaren inguruan. Eta izango da, baztan solasean liburuan badaude testigantza pila bat, ehun da bost, testigantza, eta testigantza horiek irakurrita eta hortan oinarrituta, ba, kontatuko ditugu pasarte garrantzitsuenak edo guretzako beltzenak izan dianak. Eta hoxe, buelta hori eman da gero, arratsaldean akitzeko ja errezitaldi bat. Hemen, Arizkunenean, arratsaldeko 7an, poesiaren kriminalak. Novela beltza idatzi duten idazle asko, ba, bere burua gutxietsi izan duten novela beltza, ba, agian, bueno, ba, jende askok edo kritikari askok gutxietsi dutelako novela beltza, eta, bueno, batzutan genero bat, iruditzen zaie batzui, dala genero bat, ba, bueno, ez dana, erabat, literatura, ez dakit, goi mailakoa edo. Eta pixka bat hori austera gatoz, azken finean, idazle ona dana, idazle ona da, txarra dana, txarra da, ez dugu hori guk epaituko, baina oso ezagunak dira idazleak novela beltza idatzi dutenak, eta poesia eta saiakera idatzi duten idazle batzuk hartuko ditugu, hoien poesiak euskarara itzuli, eta errezitaldi bat emango dugu musikarekin lagunduta. Eta horrekin, akitu da astea. Horrekin, akitiko da hilbeltzak irauten duen astea, baina nahi izen ez goztik, hilbeltzako berri izen edo genero beltzan kontu gehiago jakin, badugu webgune bat, egunerokoan martxan dagona, klik batean hortzen gaudena nahi izen ez goztik, irubebikoitzilbeltza.eus izena du, eta horra gehi dire, ba, zinema kontuko gai beltzak, elkarrizketak, maien guruten, hilbeltzako maien guruten solasten direnak, eta hor erten direnak transkribitzen dire, eta hor dagozte, aski interesantia nahi duen handako, eta hor sartzeko aukera ere bada, nahi izen ez goztik, eta gero aipetzeko ere, Aitziberrek errandu, Launbetian Bazkalondoan izein de Lardaska liburu kontua iko da Baramonez, bekan irabazle izen dena, eta aurten martxan dagoela ja hilbeltza beka, laugarren ediziona izein du, beka hau aitzin eta atratzeko baztango udala, Txalaparta argitaletxea eta guge hoi, hilbeltzako kidea gaude, doi hilbeltza ekimena dago, hiruen artean elkarlan egiten da, urte batean sormen beka da eta ondukoan itzulpena. Momentuen indire bi sormen eta orai, laugarren edizion egunten, itzulpena da berriz ere toka dena edo, eta aurtengo lagina edo aurkeztu beharko dena izan de Massimo Carlotoren, italianoz ez dakit, baino, arri beber, txiamore, txiao, eta gitola oskatzen den, liburu beltzorren lagin bet izan de itzuli behar dena, eta interesa duenak deialdi eta oinarri badu gure webunean, irubebikoitzilbeltza.eusen. Eta hoxen da, dena gonbidetu. Hilbeltzara, ekitaldi betera ezpada bertzera, aukera bada, publiko zabalandako. Oso, ekitaldi. Hori da, onenan ikustet, badaudela, bueno, interes oso desberdinetarako jendearentzako eskaintza badagola. Izan daiteke zerbait entzuteko, izan daiteke gauza puntual bat, izan daiteke gustatzen zaigun liburu bat, edo lagun arte goxo batean egotekoa. Ez da, baino, bueno, krimen bakarra utxegitea da, ez? Etorri. Eta Aitziberrek erranduena krimen bakarra utxegitea da, hoi dugu ganden urteko hilbeltzako espota edo bideo laburrotan publizidadia egiteko aipetu zen logoa edo, gure espota egiten dute birakuek, bosgarren urtea da, gurekin egiten dut, bai ez, lehenbizikoa, irugerna, iru espot, eta aurtengoan izen buru da gorde sekretua, bi minuto pastu isola irauten du, aski polite, eta merezi du interneten duzue, hoi ere, zintziliketu dago, gure webunean, eta bertze gise ere,
hilbeltzako espotapatu edo gorde sekretua, hortxe izin duzu gure amue, tortzeko gure ekitaldietara. Bai, beraiek ere hasieran etorri zidan, bueno, hori, novela beltza gustatzen zitzaioako, kidetako bat etorri izan, ba bueno, novela beltzalia, gainera baztane, bueno, etorri izan eta holaixe sortu zan, ez? Ba, hasieran egin zigun bideo txiki bat, bueno, irudi batzuk grabatu zitulako eta bueno, besterregatik ez dugu egiten, ba horrela sortzen dira gauza pila bat hilbeltzan, ez? Jendea ezagutzen duzu urte batean, ideia bat ateratzen da, ideia horri pixka bat tira eta beste ideia batzuk ateratzen da, ideia edo beste jende batekin harremana dugu. Ordun, beti da sare bat, ez? Hor eta hasieran ematezun, ez? Ba, jo, novela beltzak, euskerazko novela beltzak hainbesterako emango du, ba bai, ba ematen du eta urtero beti badago zerbait berria ezagutzen duguna eta hoxe, ez? Beti bultzatze gaituna, ba jarraitzera eta gauza berriak eskintzera. Eta hoxe.